lasaitasun batekin ikusten zaizu Elgoibar eta horrelako lasterketan, lehendakari txapelketan, gaurkoan esaldiaren bila bat Tolosan egin zenun bezala. Bai, bueno, lasaitasuna baino gehiago nik uste hola korritza gustatzen zaitela. Banekin zaila zala jatzea ez, azkenen olako lasterketaten portukta hola darena bakigu pelotoia oso indartsua ala eta iesaldea iristea oso zaila dela, baina bueno, saiatu geha, eta hori, azkenen mendiko sariakin gehatzea, eta gero, esprina ez da inondo batea, baina bueno, bigarren taldetxon, Karraskosa oso fuerte onda azkeneko igoeran, eta gero taldetxon. Edalkada ona erakusten duzu, egun osoa aizea jaten egonen eta gero onenekin iritzizea, beraz hankak ondo daudelaren seinale. Bai, bueno, azkenen Burgos korritu non oain dela 2 aste, eta azkenen nahiko kompetizioz nahiko kargautan etorren ez, Avila korritu non, Zamora, Castilla y León, eta gero Burgos korritu non, eta oain deskanso txiki bat hartuet, eta hendekin fizikoki nola egongo nintzen, eta bueno, nik uste berdin jarraitzen dutela, eta bueno, errendimendakin gutxienez pozik. Eskerrik asko.